Zer musika goxoagoarik, aur baten barrea edo haren arnasa baino, edota nola estiki lokartu ondoren irrikaz agertzen den zorionaren ametsa aurpegia, eta esnatzerakoan aurra besoetan hartu, eta harrotasunez ikusiko du bikoteak beren elkartze maitekorraren emaitza. Ilunabarra sartzen ari da. Txakalak uluka gaueko zeruan. Ilargia argizpi bat baino ez da, egunaren amaiera argitzen. Beñat ere zuma, Beñat, kaixo egunon. Bai, egunon. Zureak aldira, olerki ederra hauek. Ez. Ez dira zureak. Ziren ideak ez. Baino Ziren ideak ez. zuregandik urruti ere ez daude. Ez, nik sortzen ikusi dudaz. Ja. Nork sortu ditu? GPT-3 izena dukon adimen artifizial batek. Beraz, adimen artifizialak sortu ditu, olerki hauek. Bai, jatorriz ingelesez sortu ebazan, eta gero itzultzaile neuronalak euskaratu duz bai. Aha. Eta, bueno, esan dugu zuregandik oso gertu daudela, zure esku hartzea, ze puntutarainokoa izan dela esan dezakegu, Beñat? Bai, nik, GPT-3 adimen artifizialari bere momentuan, gaiak proposatzen notzozen, baldintza batzuk, eta hori izan, eta esaten notzen, sortu mesedez, poema bat, dana ingeles eskatzen dutzen, Poema bat, gai honen inguruan, eta baldintza honek, eta hau gertatzen da, eta, hori, 5 segunduan, baneukan poema bat egin da. Zuk beraz parametro batzu sartu dizkiozu programari, eta programa bera izan da olerkia egin duena. Hori da, bai. Eta horrela sortu duzu esan dugu, adimen artifizialak eginiko olerki liburua euskaraz lehenengoa, eta artiadi jarri diozu izena. Bai, hau, hasieran esperimentu bat baino esan, egunero, olerki txot bat edo pare bat eskatzen neutzozon, eta gustora geratzen manitzen gorde egiten abazan. Eta momentu baten, 40ko zifrara altzerakoan, eta podcast bat entzun da gero, esan eban, zergatik ez tote argitaratzen hau, batematik, erabilgarria bazaio, hor geratzen da. Eta holan izan da, oso modu, ez dakit, esperimentalean izan da dana. Bai, argitaratzera baki duzu, salgai jarri duzu liburua, eta pasaren ostegunean, Espainiako estatuan liburu elektroniko deskargatuena izan zen, artiadi liburua. Doanekotan, poesia arloan bai, beste euskarako eta bai, eta estatu espainiarren 14. Guztira bai. Eta, zenbat olerki ditu liburuak, Beñat? Bai, argitaratuta 40. Egunero proposatzen neutzozan gai bat edo bi, eta gustora geratu nazenakaz osatu dut. Berez, berak adimen artifizialak gehiago eskaini eustazan, baina nik 40ko tiradatxo bat egin dut, eta horregaz geratu naz bai, 40. Eta gaiak eta nola aukeratu dituzu, edo erabaki dituzu, beste norbaiten laguntza izan duzu, edo zuri hola bururatu zaizkizunak proposatu dizkiozu programari? Hau dana sekretupean mantendu dut, gauero batartzen eban inori esan barik, inori etxean bez, ezer esan barik, eta gaiak klasikoak, maitasuna, gorrotoa, sexua desente dau, gero laguntasuna, pertsona etxegabe baten ikuspuntutik bai, badago hortik poemaren bat, adimen artifiziala baten ikuspuntutik bai, badago ere, elkarrezketa bat gizak pertsona batekiko, eta gai hainbeste gai izan dira, baina klasikoa bai. Harrigarria da, adimen artifizialaren bidez sortu ditu Beñatek poemak, sortu berak ez, programak sortu ditu, berak gaia jarri ditu, eta gero adimen artifiziala berak sortu ditu, ezta? Olerkiak. Eta gero gainera, poema horiek ingelesez zeuden, eta itzultzaile neuronalak itzuli ditu euskerara. Beraz, Beñaten esku hartzea horrez da
ez da esku hartze askorik egon, makina izan da azkenean sortu ditu. Bai, Eta horrek ematen du ze pentsa, ez? Niri itzela, nik bere momentuan GPT-3 ez bakarrik olerkia sortzeko, baizik eta beste gauza askotarako balio deu, beraz, hizkuntza iragartzeko eredu bat da. Eta azkenean ni hasi nintzen jolasten, nik 4 urteko hor bat bebadekot, eta, bueno, pues, beragaz GPT-3 bat txateatzen ibiltze ginen, gure lobak azbe bai, kriston barre asko egin duen bere sasoian, gutunak begidatzi dugu, adibidez Shakespearek Elon Musk, hau Teslako jabeari, gutun bat idatzi eutzon, gero Donald Trump eta Donald Atearen arteko elkarrizketa eskatu gendun eta kriston barreak. Bai. Kriston barreak. Orduan, jolas bat izan da, eta jolasten, bazkenean liburu bat argitan. Bueno, harrigarria da. Noraino iritsikote da, adimen artifiziala? Beñat, zu ingeniaria zara, noraino iritsikote da? Zera, egunen batean igual adimen artifizialak irratsaioak ere egingo ditu? Segurazki egingo ditu gaur egun ja, ez? Kazetari batzuek nik ez dago zalantzarik erabiltzen dabela adimen artifiziala. Artikulu batzuk ere publikatzen dira adimen artifizialari esker. Nora helduko dan, nien aditua, adimen artifizialen aditua, baina bai aukera izan dut, pues, apur bat investigatzeko, ikertzeko, eta uste dut, puntu batenaino bildurra emoteko. Bai. Ez dugu jakin nahi. Bai, benetan, ez dakit, argi daue musika arloan, sorkuntza arloan eta kristoni italtzea ekarriko. Abiez, kompositore batzuk erdizka, zera, bukatu gabe utzitako obrak bukatu ditu. Adimen artifizialak, ez da, kompositorea handia, hile egin direlako, bukatu gabe utzitako lanak bukatu ditu. Adimen artifizialak. Baina Teresuma, ingeniaria eta adimen artifizialak eginiko lehen Euskal Olerki liburuaren sustatzaile, eskerrik asko gurekin egoteagatik, Beñat. Egueri. Beste bat arte.